Ongi etorriak izan zaitezte First Lego League Euskadi prestakuntza tailerren saio berri honetara. Gaur galdera bat botako dugu airera, edo galdera bati erantzuna emango diogu. Pentsatzen duten eraikinak? Hori da gaurko saioaren titulua. Nolakoak izango dira etorkizuneko eraikinak eta ibilgailuak? Hau da, beraien kabuz pentsatu beharko dute, momentuko beharretara egokitu beharko lukete agian gure energia kontsumoa gutxitzeko. Hau den argitzeko, gurekin dago Jon Del Olmo, Mondragon Unibertsitateko elektronika eta informatikako irakaslea. Energia eta elektronika arloan doktorea eta energia sistema adimendunen masterreko koordinatzailea. Como decía, la sesión de hoy tiene por título Edificios pensantes, porque la transición energética está en marcha, eso ya lo sabemos, es imparable. Pero ¿cómo serán esos edificios y los vehículos del futuro? Para eso tenemos a Jon Del Olmo, profesor de electrónica e informática en Mondragon Unibertsitatea, doctor en energía y electrónica y coordinador del máster en sistemas energéticos inteligentes. Ongi etorri, Jon, egunon. Eskerrik asko Maitena, egunon denai. Plazerra zuen izatea. Bueno, bide batez eskerrak eman nahi dizkiet bai Mondragon Unibertsitateari eta Innovaskeri, saio hau ahalbidetzeagatik. Badakizue, bi tarte izango ditugula, ordu bete edo pitxima gutxiago iraungo du saio honek, lehenbiziko zatian Jonek azalduko digu, ze gai landu behar duen, eta ditu moduan gauza asko, galdera asko botako dizkigu. Eta bigarren zatian aldiz, galderak zuek egin beharko dituzue, beraz badakizue YouTubeko txata zuentzat dugula, bertan idatzi zuen galderak eta mesedez ze ikastetxeetatik ere bidaltzen dituzuen, esaiguzue arren. Jon, eskerrik asko, Innovaskerekin kolaboratzeagatik, First Lego League Euskadin. Hitza zurea da. Zuei aukera emateagatik. Bueno, egunon denari, Maitenak esan duen bezala nire izena Jon Del Olmo da, Mondragon Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria naiz, hemen Galarretan erran indakagun kampusean, eta gaur gure gai nagusia izango da pentsatzen duten eraikinak. Maitenak aipatu duen bezala. Pentsatzen duten eraikinak, edificios que piensan, ez? Eta esango zute, pentsatzen duten eraikin horiek, eraikinak gauza bat dira, nola lotzen da guztia, energia, eta bar. Eta, saiatuko labur, 15-20 minututan ideia nagusiak azaltzen, eta zuen proiektuak egiteko, ideiak ateratzen, ez? Esan duten bezala, pentsatzen duten eraikinak sortzen nahi gara, bai unibertsitatean, bai ikerketa zentrotan, bai enpresetan lantzen nahi dira teknologia desberdinak, eraikinei pentsatzeko gaitasuna emateko. Eta zertarako, helburu handi eta zail batekin, energia transizioa gauzatzeko. Eta hemen daude hitz potoloak, ez? Dazkagu eraikinak esan dugun bezala, baina baita ere dazkagu transizioa, aldaketa bat dator, edo aldaketa bat ematen nahi da, eta guztia energiakin lotuta. Eta, hitz potoloak dira, eta agian zuentzako berriak izan daitezke, ez? Orduan, ingo duguna da aurkezpen hontan, labur-labur pauso bat atzea, ulertzen saiatu gaur egungo energia elektrikoan sistemak nola funtzionatzen duen, eta ondoren, saiatu irtenbide batzuk ematen. Eta horien artean egongo dira, pentsatzen duten eraikinak. Beraz, lehenengo pauso izango da gaur egungo egoera ulertzea, ondoren arazoak identifikatuko ditugu, edo nik esango dizkizutet, eta seguraski asko eta asko zuek ere ikusi edo entzungo zen dituzten lehendik, eta gero saiatuko irtenbideak proposatzen gaur egun dazkagun arazo horiei. Gaur egun sistema elektrikoa, ez? Energia elektrikoa, nondik sortzen da, nork kontsumitzen dugu, nola garraiatzen da, eta galdera guzti horiei erantzuna, ikusiko dugu, oain labur-labur. Gaur egun dazkagu kontsumitzaile mota ezberdinak. Batzuk gu, gure etxean, gure normanakoak, kontsumitzaile txikiak izango ginakenak, eta baita ere, kontsumitzaile handiak gutako bakoitza, baina gure egonurekoan, kiroldegira juten ganean, edo juten ganean eskolara, edo juten ganean lantegira lanea, ez? Guga kontsumitzaile handien parte ere.
Eta esan dezagun guzti horientzako energia gaur egun sortzen dela era zentralizatu batean. Hau da, dazkagu zentral ezberdinak, argindarra sortzen dutenak, garai batean zien batez ere gasa edo energia nuklearretik argindarra sortzen zuten zentralak, eta gaur egun gero eta gehiago dira energia berriztagarritatik, bai eguzkitik edo baita haizean energiatik, energia elektrikoa sortzen duten zentralak. Eta azkenekoz, gehien bat ere badazkagu, uran energiatikan, energia elektrikoa sortzen duten zentralak. Zer gertatzen da, gaur egungo sistema hortan, energia sortzeko iturri horiek daudela kontsumitzen dugun lekutikan urrun. Kasu batzutan gertu badaude, baina gehienentzako daude urrun. Eta energia guzti hori egin behar da garraiatu. Dakagu garraio sare bat, sortzen den lekutikan gure etxe edo gure kiroldegitaraino energia hori garraiatzen duna, eta gero dakagu banaketa sare bat, gure herrietan banatzen duna etxeko atariraino energia hori. Pentsatu behartzute, sistema guzti hau dela errepide sarea bezala, ez? Dazkagu autopista haundi batzuk dienak garraio sareak, hemen naranjaz jarrita dauden hauek, eta gero, behin autopistatik ateratzen ganean, dazkagu errepide txikiagoak herrietan gure etxetaraino iristeko. Argindarra garraiatzeko edo energia elektrikoa garraiatzeko dakagun sistema da oso antzekoa. Baina honek gaur egun ditu arazo garrantzitsu batzuk. Arazo horiek batetik norantza bakarrean funtzionatzen du. Hau da, sorkuntza edo zentral handi batzuk sortzen dute askontzako energia, baino konsumitzen den lekutik urrun. Beraz, behar dugu garraiatu eta gaina norantza bakarrean. Eta behar dugu koordinazio oso handia. Hauetako zentral bat itzaltzen den momentuan, beste norbaitek sortu behar du energia hori eta koordinazio handia behar da. Horrez gain, erregai fosilen erabilera handia dakagu. Gero eta energia berriztagarri gehiago erabiltzen ditugu energia elektrikoa sortzeko, baina egia da, dependentzia handia dakagula, erregai fosilak erabiltzen dituzten zentral horiengan. Eta gaina energia berriztagarri horrek dazka muga batzuk. Pentsatzen baldin badugu gaur egun erabiltzen dugun energia guztia, hemen dakagun karratu urdin hau izango balitz, ez? Gaur egungo beharroi asetzen dugu energia iturrien kombinazio desberdin batekin. Eta gaur egun dakagu bai berriztagarria eta baizta erregai fosiletan edo ez berriztagarria denoi. Baina nola nahi dugu etorkizuna izatea? Etorkizuna izatea nahiko genuke, hemen ikusten zuten bezala, nahiko genituzke erregai fosilen iturri horiek ordezkatu energia berriztagarriekin. Baina badakigu, energia berriztagarriekin gaur egun dugun kontsumo guzti hori ezingo dela ase. Hau da, gaur egun ditugun ohiturak energia berriztagarriekin ase beharko bagenitu, bete beharko genituzke inguruko mendi eta larre guztiak plaka solar eta haize sorgailuekin, ez? Eta hori ere ez da bideragarria gaur egun, beraz, gure buruan sartu behar duguna da ere, bai energia berriztagarria behar ditugula, baina aurrezpena ere behar dugula. Beraz, hau da, aurre egin behar diogun arazo handienetako bat, ez? Eta guzti hortan, soluzio bezala, irtenbide bezala dator energia transizioa. Energia transizio horren baitan, nik jarri dut kontsumoa murriztea, erdigunean. Baina egia da, energia transizioa ez dela gauza bakarra. Ez da irtenbide bakarra, ez da teknologia bakarra, ez da ohitura aldaketa bakarra. Neurri askoren sorta bada energia transizioa. Eta nik hemen jarri ditut batzuk, baina ez dira bakarrak. Ze neurri daude? Badaude iturri berriztagarriak gehiago erabiltzea, daude baita ere gehiago eta gehiago mugikortasun elektrikoak, ibilgailu elektrikoak, autobus elektrikoen erabilera, patinete elektrikoen erabilera handitzea, hoi da beste lan arlo bat dakaguna, baita ere dakagu autokontsumoa,
hau da, norberak sortu, norberak kontsumitzeko, eta hontan sartuko naz aurrerago. Eta baita ere dekagu azkenekoz, eta nik hemen beste kolore batien jarri dut, ze agian ez da oso erresa ulertzeko, baina energia transizioan erdigunean dago baita ere datuak bildu eta egiten dugun hori ezagutzea. Hau da, gure ohiturak ezagutzeak, jakiteak energia elektrikoa noiz kontsumitzen dugun, nondik kontsumitzen dugun, nola, zertarako, guztioi biltzen badugu, informazio guztioi biltzen badugu, eta gai baldin baga guztio horrei irtenbide bat emateko, azken finean lortuko dugu energia transizioa. Beraz, oso garrantzitsua da datuak bildu eta informazioa edukitzea. Bai, hau izango litzake gaur egun dakagun sistema, ditun arazoak eta proposatzen dugun irtenbidea. Eta ni saiatuko nazena da guain, adibide konkretu batzuk jartzen, zuek ere eduki ezazuten buruan, ze proiektu landu ditzakezuten, eta etorkizunean, nun dagoen lana eta ze erronka dazkagun gizarte bezala. Adibide horietako bat, lehen esan duten bezala da, autokontsumoa. Aurretik aipatu dut, gaur egun gutxi batzuk, erakunde eta zentral gutxi batzuk sortzen dute askorentzako argindarra edo energia, ez? Eta sistema honeri esan dezagun eman berezkiogu buelta batzuk. Eta bilatzen duguna da autokontsumoa. Hau da, bilatzen duguna da etorkizunean bakoitzak sortzea, bakoitzak kontsumitzen du hori. Zergatik? Azken finean, askoz hobeto ezagutzen dugulako gutako bakoitzak ze ohitura ditugun eta nun dauden gure beharrak, sistema zentralizatu batek baino, ez? Eta askoz erresago delako guk gure etxean, ze esan dezakegu, panel solarran sistema bat egokitzea gure beharretara, norbaitek urrun beharroietara egokitzea baino, ez? Askoz hobeto ezagutzen dugu guk gure burua. Eta askoz hobeto kontrolatu ahal izango dugu ze sortzen dugun eta ze kontsumitzen dugun. Beraz, autokontsumoa da energia transizio horretarako neurri garrantzitsutako bat. Esan bezala, pasatzea gutxi batzuk sortzetik, gutako bakoitzak sortzea gure etxean, gure lantegian edo gure eraikinetan. Eta bestalde, lehen aipatu duten digitalizazioa hitz potoloa dirudi, baina azken finean digitalizazioak dakar datuak bildu, datuak aztertu eta ze egiten dugun ezagutze hori. Ezagutza hori esan dezakegu da giltza etorkizuneako, ez? Eta zein da honen adibide praktikoa eta pixkanako goaz pentsatzen duten eraikin horietara, ez? Zein da adibide praktikoa? Bueno, etorkizunean, eta ez hain etorkizunean gaur egun ere, gero eta eraikin edo etxe bizitza gehiago dazkagu, energia berriztagarriak dazkatenak, gehien bat, eguzki energian aprobetxamendu hori dakaten sistemak, ez? Gero eta eraikin gehiago dia horiek dazkatenak. Gaur egun edozein etxetan aurkitu ditzakegu sistemak, bai gure etxe bizitzan edo eraikinean temperatura hori kontrolatzeko eta baita argiteria kontrolatzeko. Ja ez da bakarrikan argia piztuta itzali, ez? Gero eta sistema gehiago daude eta segurazki zuetako batzuk etxean edukiko dituzute, jakiteko argiak noiz pizten ditugun, zergatik pizten ditugun, agian argiak gehiago edo gutxiago piztu nahi ditugu, temperatura kontrolat dazkagu, etxeko zona desberdinak berotu daitezke beste batzuk ez, edo oztu daitezke guk nahi dugun bezala, nahi eran. Horrez gain, gero eta etxe gehiagotan, etxetresna dazkagu eta etxetresna horiek energian ikuspuntutik beraien funtzionamendua egokitu dezakete. Gainera gaur egun, etxe gehienetan dazkagu neurgailuak, hau da, energia elektrikoa kontsumitzen dugunean, neurgailu horiek registratzen dute edo gordetzen dute noiz kontsumitzen dugun, zenbat kontsumitzen dugun, guztietatikan etxetresnak dien kontsumitzen dutenak, edo argiteria den kontsumitzen dutenak, edo berokuntza sistemak dien kontsumitzen dutenak. Beraz, esan dezagun, gero eta sistema gehiago daudela, eta gaina informazioa gero eta gehiago dela gaur egun. Eta etorkizunean, etorriko dena da, gure etxetan, garajetan, gero eta ibilgailu elektriko gehiago daudela. Eta ibilgailu elektriko horiek,
badakate bateria sistema bat, ez? Gure etxeko edozein tresnak edo gure telefonoak dakaten bezala. Eta bateria horiek ere izango dira guzti hontan pieza klabe edo pieza kako bat, ez? Eta digitalizazioakin lotuta gaina, eta hemen datozte pentsatzen duten eraikinak, sistema guzti hauek, eraikin batean biltzen dien sistema guzti hauek, egongo dira konektatuta. Daude konektatuta, bai gure etxeko sare batea, edo gure telefonotara, edo interneteko zerbitzari batea, eta honek ematen digun ahalmena da, etxe edo eraikin horrei pentsatzeko gaitasuna ematea. Azken finean, informazioa gordeta edukitzeak ematen digu aukera, aztertzeko ze ohitura dazkagun, nola funtzionatzen dugun, noiz jartzen dugun etxe tresna bat, noiz kargatzen dugun gure auto elektrikoa, noiz erabiltzen dugun berogailua eta ze izango litzaken estrategia honena berogailu hori pizteko eta itzaltzeko energian konsumoan eta jatorrian arabera. Beraz, digitalizazioak dakarrena da, informazio guztioi aztertzeko aukera eta hobetzeko aukera, ez? Azken finean, hitzaitean nahi gana da, aurrezteko aukeraz, ez? Eta adibide praktiko batzuk jartzeagatik, hemen dakat nik bat, zergatik ez? Energia berriztagarrietako sistema bat dakan eraikin batean, eman eraikin horreri aukera pentsatzeko edo erabakitzeko noiz kargatu autoelektrikoak. Eta sistema hauek gaur egun martxan jartzeko oso errasak dira, ez? Zergatik ezin dugu erabaki, energia edo eguzki energia gehien egongo den momentuan, gure autoa kargatzea, energia hoi gehien bat erregai fosiletatik datorren momentu batean kargatu beharrian, ez? Zergatik ezin dugu eman gaitasun hoi eraikinari, behari, koordinatzeko dazkagun sistema guztien artean, lortzeko ahalik eta aurrezpen gehiena eta lortzeko ahalik eta kutsadura gutxiena. Beste adibide bat, eta hau aginan zuentzako ezagunago izango da, energian prezioana. Gaur egun albistegietan etengabe entzuten dugu, energian prezio igo dela, jetxi dela, egun zehatz batian 3-tik 4 merkego izango dela denak 8 kontsumitzen hastea baino, eta etengabe hitz egiten nahi ga energia horren prezioataz, ez? Eta zergatikan ez, baldin badakogu aukera gure ohiturak aztertzeko eta energian prezioan informazioa badakagu, zergatik ez eman aukera sistema guzti honeri erabakitzeko noiz jarri etxe tresna bat martxan, ez? Askotan esaten digute, garbigailua hobeto da jartzea gauean, edo programatzea, eta zergatik ez eman sistema bateri pentsatzeko edo adimena izateko gaitasun hori, ondoren erabakiak hartzeko ahalik eta hoberen helburu zehatz batzukin, ez? Erregai fosilen kontsumoa gutxitzeko, energia horren kontsumoa gutxitzeko, ahalik eta optimoena izateko, eta azken finean, energia transizioi pixkanaka gauzatzen hasteko, ez? Eta hor dator erantzuna galdera horrei, ez? Pentsatzen duten eraikinak? Bai, pentsatzen duten eraikinak. Datuak bildu, ezagutu eta eman pentsatzeko dakagun gaitasuna. Ez eraikinei bakarrik. Hau nik adibide gisa jarri dut, baina izan daitezke ibilgailuak, edo izan daiteke gure garraio sistema, ez? Edo zer gauza izan daiteke, eta beharrezko izango dugu, etorkizun hortan energia transizioi gauzatzeko. Eta bukatzeko jartzen dut hemen adibide praktiko bat, ze guk gaur egun, eta nik gaur egun egiten dut lan adibide praktiko horietako baten barruan. Dela Galarretako ekokanpusa, Hernanin. Gu gaude kanpus hontan, eta hau izango litzake auzo txiki bat bezala, ez? Gaude Orona enpresa, Ikerran ikerketa zentrua, eta Mondragon Unibertsitatean goi eskola politeknikoa. 3-4 eraikin, kanpus batian, auzo txiki bat da, dazkagu denak beharrak energian ikuspuntutik, berokuntzan ikuspuntutik, oste sisteman ikuspuntutik,
eta guztia dakagu koordinatuta hobetzeko funtzionamendua eta energia transizio hortan laguntzeko. Hemen dakat eskema orokor bat, gauza asko daude hemen, baina nik nahiko nuke zuek kontuan hartzia idea nagusi bat. Dazkagu, energia sortzeko iturri desberdinak, dakagu sare elektrikoa, dakagu eguzki energia, dakagu biomasa, dakagu geotermia, dia energia iturri ezberdinak, eta eskema honen eskubialdean dakagu energia kontsumitzeko sistemak dazkagu, kontsumitzen duten sistemak edo beharrak. Eta gure esan dezagun sistemaren helburu nagusia da nola egin aldiro biomasako, hau da, biomasa hoi erretzen duen galdara horrek ahalik eta gutxiena kontsumitzia une oro. Kombinatuz beste energia iturriek. Beraz, hemen dakazute, adibide praktiko bat, bere gaitasuna duna, auzo txiki batean, eraikinen arteko eta eraikinetan ere koordinatzeko energia behar guzti horiek, ahalik eta modu inteligentenan esan dezagun sortzeko energia hoi eta asetzeko energia horren beharrak. Beraz, pentsatzen duten eraikinak, bai, pentsatzen duten eraikinak. Informazioa bildu, ezagutu, aztertu, eta erabaki ahalik eta honenak forma automatizatu batean hartzeko. Hortarako dazkagu energia transizioan inguruko neurri guzti hauek eta pentsatzen duten eraikinak. Beraz, hauxe izan da guztia, eta goain Maitenari emango diotitza. Plazerra, Jon, ze interesgarria. Galdera pilo bat ditut neronek, baina ziur nago bestaldean ere horregongo direla galdera pilo bat dantzan. Beraz, idatzi mesedez YouTubeko txatean. Ados, Jon, lehenik eta behin, hau da, zu gaur egun energian, elektronikan murgilduta zaude. Noiztik jakintzen nuen horretara edo hori ogibide egin behartzen nuenik, edo bihurtu behartzen nuenik, edo akaso pausoz pauso iritsi zara onaino? Bueno, ni pausoz pauso iritsina. Adin batzutan eta hainbesteko aukerakin zaila da ez. Nundikan bideratu zure ikasketan, nundik bideratu nire lana. Nik egin ariketa izan zen, multzo handitan banatu zeuden aukera guztiak, eta batengatik apustu hain, izan zela ingenieritzangatik apustu hain, ez? Eta gero ja behin hor murgiltzen zala, konturatzen za, aukera bat egin behartzula, baina ez dela ezer gertatzen atzea pauso bat egin, edo aurrea, edo aldaketak egiteko. Eta gaur egun gaina, gero eta aldaketzeko aukera gehiago dago. Eta jakin nahiko nukenik ere, zenbatek hasieran aukeratu zuten hortan jarraitzen duten lanian, edo aurkitu duten beste bide bat, ikasi duten hortatik, ez? Ze gila da, gaur egun, gero eta mugikortasun gehiago dagoela, eta aukera asko sortzen diela. Nik aukeratu nuen ingenieritzako bidea, eta azkenian bukatu dut, hemen unibertsitatean irakasle eta ikerlari, ez? Dela aukeretako bat. Hori da, ze bi gauzak uztartzen dituzu. 150 gauza batean ematen duzu eta bestean, oreka hori aurkitu duzu edo batean gehiago zaude? Bai, ez guk dakagun lan egiteko ereduagatik, ez daude pertsona gauza batean nahitzen dena bakarrekan, bietan nahitzen ga, ze horrek, aberasten du guztia, ez? Azkenian, irakaskuntza arloan oinarrizko ezagutzak eta esan dezagun eman behar ditugu, baina oinarrizko ezagutza horiek ere bideratu behar ditugu, gero ikertzen eta enpresak dazkaten beharretara egokituz, ez? Eta azkenian realidadia da, paraleloan gaudenez, askotan bilatzen ditugula adibideak ikerketan gero klasean jartzeko, ez? Eta hurbiltzeko ere, eta esateko, hemen ikasten nahi gan guzti hau, gero erabiltzen nahi, ez? Paraleloan eta enpresekin. Ez da gauza bat ikasi behar duguna guk esaten dugulako, baizik eta etorkizuna hemen didator eta enpresen beharrak hemen daude, beraz, saiatzen da aprobetxatzen dakagun lan paralelo izan ezagun. Bai, errealitatean baduela erantzuna, alegia ez dela bakarrik irudikatzea edo ideiak, ez? Eta aizera edo airera botatzea.
Egia da, gaur adibidez hemen gaude eraikinen inguruan hitz egiten, ez? Zeuren Bai, adimenaren inguruan esango bai, nuke ere, bai? Ze azkenen honi zuk eraikinen inguruan ari zarenean eta dena konektatuta egongo denaren inguruan ari zarenean, adimen bai. artifizialaz ari gara? Bueno, ez du zertan, gaur egun egia da adimen artifiziala esan dezagun modan dagoela eta izugarrizko aurrera pauso dazkagu. Eta dudarik gabe tresna bat izango da. Baina, bueno, gauza sinpletatik ere hasi gaitezke, ze hasieran esan dut, energia transizioa planteatzen dugu eta ematen du bola handi badela. Baina nunbaitetik hasi behar dugu, ez? Eta nik uste datuak biltzen hasten bakarrikan. Eta horreri pixkat logika bat aplikatuz, egia da adimen artifizialak emango digula hortarako, baina bueno, guk ere gure logika propioak aplikatuz eta guk, ez, esan dutena ba, erabakitze hoi noiz piztu etxetresna bat edo ez, hoi lortzen baldin badugu nola bat automatizatea eta ez itzatea gure lana, ez, gure egunerokoan egotea pendiente prezioa zein den noiz piztu, noiz itzale. Gauza sinpleagoekin nik ere uste dut aurreratuko dugula, baina bai, adimen artifiziala izango da, tresna nagusitako bat eta datuak beste bat. Bai. Bai, ze orain diozuna, azkenean modak ere badaude, eta orduan ematen doa adimen artifiziala barein dena izan behar duela, eta guk ere badugu gure adimenik. Eta adimen emozionala, soziala ere hor dago, eta klima aldaketarekin ere erabat bateratuta dagoela esan genezake. Hau da, zuk ohituren inguruan hitz egin duzu. Gai izan gaitezkela alegia konstiente egiteko pauso bakoitza, aukeraketa bakoitza. Zuk zer proposatzen duzu? Nola aldatu ditzakegu ohitura horiek edo nola hasi akaso norbera konstiente izaten horretaz? Nik uste dut gauza garrantzitsuenetako bat dela neurtzea eta hortaz aparte neurtu izan daiteke neurgailu batekin, baina baita ere neurtu guk eronek, ez? Egunian zehar edo aste batian, ez? Jarri igual astea bukatzen da igandian eta bueno, zenbat aldiz, etxetresnak zenbat aldiz erabili ditut, nola erabili dut, zein dia nire ohiturak, noiz nago ni etxean, edo noiz enago ni etxean. Aurre hartu diezaioket guzti horrei pixka bat, ez? Esaten genuen, ez dakit, neurtziakin esaten nuen, berogailu etxea iriztian hotza da olako topea jarri berdut lehenbailen pizteko. Ezin dut, igual suabego jarri eta programatu lehenoztik iritsi baino lehen egon dadin berotuta eta pixka bat hoi dena koordinatu, ez? Azkenian nik uste neurtu, bai teknologian ikuspuntutik eta informazioa bildu eta datuak eta konektatuta, baina neurtu baita ere guk eronek, gure ohiturak. Pixkat pentsatu zein dien gure ohiturak, nola erabiltzen ditugun. Guztia nik uste berdinataz hitzei denega, baina gauza da teknologiak erabiliz, eta bestea da gure adimena erabiliz, ez? Bai, ardura pertsonaletik ere bota, ez da? Ez daukatela kanpotik etorri behar inor, edo nor esatera guri gauzak nola egin, guk ere erabili ditzakegula gure logikak eta gure balioak ere, ez hemen balio ez ari gara. Hau da, nik segun ze ohitura ditudan, nire balio ez ere tirakari naizelako, alegia. Zer babestu nahi dut? Bai, zer gauza askotan gertatzen den bezala, ezin dugu ez dara espero guk lan handi egiten dugu teknologia baina teknologia hori erabilin behar da eta gero koordinatu behar da eta txertatu behar da. Eta teknologiak ez digu emango berez gure arazoak konpontzeko bide bat, ez? Esan duten bezala, inteligente adimen artifiziala edo energia berriztagarriak leku guztietan jartzeagatik arazoa bai, zati bat konponduko da, baina gauza asko gure esku daude eta erabakiak gure egunerokoan daude, ez? Orduan, bai, guzti horrek garrantzia handia du. Bai. Egia da, kotxeen inguruan asko hitz egiten dela. Ez? Klima aldaketa, kotxeak, Eta zergatik ez hainbeste eraikinen inguruan, zorionez denok eraikin batean bizi garelako alegia, bai? Agian kotxea denok ez dugu, baina zorionez gaur egun hemen behintzat planetako zona honetan eraikinak egon badaude eta baditugu. Zergatik ez da hainbeste aipatzen eraikinen, kasua? Nik uste azkenean sektorean kontua dela. Azkenean konturatu behar dugu, ibilgailu elektriko bat sortzen duna, marka konkretua da, ez? Eta horiek takate
ibilgailua guztia bere esku eta eramaten dute, esan dezagun horren garapena eta salmenta eta guztioi dena dijoa koordinatuta. Eraikin batian zehar, lehen jarri duten transparentzia hortan, ez? Daude, produkto txiki asko. Izan ditzakegu panel solarrak eta hoi norbaitek kudeatuko du. Baina gero gure etxe barrura behira, berogailu sistema duguna edo argiteria sistema duguna, edo jartzen ditugun etxetresnak, edo dakagun ibilgailu elektrikoa, karo, sartzen gan norberan bizitza pertsonalean eta pertsona desberdin asko kudeatzen dituzten produktutara, ez? Eta nik uste ez dela hainbeste hitz egiten azkenian zailagoa delako guztia ekartzea eraikinetara, ez? Lehen jarri dut hemen gure kampusan adibidea, karo, gure kampusa martxan jarri zen idea zehatz batekin eta helburu hori betetzeko, ez? Hasieratik. Baina gaur dauden eraikinak, eraikin asko daude, 50 urte edo gehiago dazkatenak, ez? Eta ez da ibilgailu bat berri erosten dugula, baizik eta da zerbait lehenostik genuna eta gokitzen junber duguna, ez? Eta azken finean, bada zailagoa, esan dezagun, ez? Gauzak pixkanak egiten nahi ga, baina egila da, koordinazio askoz ere handiagoa behar dugula. Eta igual horregatik ez da hainbeste hitz egiten da, nik uste sektore motan arabera esan dezagun. Bale, bai, saretze prozesu hori ez dela erresa eraikinen kasua, ez da? Hoi da, esan dezagun ibilgailu elektriko batean dauden osagai desberdinak denak leku berdinen daude eta denak pertsona baten ardura dira, baina eraikinen kasuan ez. Eraikina bea nunbaitetik dator, energia sortzeko sistemak jartzen dinak eraikin hortan beste norbaitek kudeatuko ditu, gero gaur egun, gero eta gehiago, eraikin berritan dena bat dator. Eta energia transizio horrek eramango digu dena izatea multzo berdin bat edo pak berdin bat. Baina dakagu erronka handi bat, ze lehenostik datozen guzti horiek egokitu behar dira, ez? Hori da. Hemen, Clara Campoamor Almen ikastola, galdera, konsumo fantasma ekiditeko proposamenik? Konsumo fantasma, eta ze izango litzake konsumo fantasma. Jakin nahiko nukenik ez, zehazte ikan balute konsumo fantasman... Zehaztu, mesedez, konsumo fantasma horrekin zer esan nahi duzuen. Askotan pentsatzen dute, hortik, bagian piztuta, baiean uzten ditugun, gauza txiki horiek edo, beste galdera bat botatzen dute. Aplikazio bat sortze egoki izango litzateke etxeko gailu guztien kontsumoa kalkulatu eta kontrolatzeko, Almen ikastolatik ere. Bai, guztiz. Eta gero eta gehiago daude, eta kontsumo fantasmaz esaten baldin badugu hoi ez, aplikazio horrek emango liguke ahalmena ikusteko. Eta segurazki konturatuko gineke, eskolara edo lanea juten gan, eta etxe hau txik dagoen ordu guzti horietan, daola konsumo bat. Txikia izango da, baina badago, ez da konparable izango berogailua pizten duguneko, ez? Baina konturatuko bat esango dugu, nola da posible, ez? Eta kontuan, eta batzen baldin baditugu, hilabetean etxe hau txik dagoen ordu guzti horiek, ikusiko genuke hor badagola kontsumo bat. Eta hori esan nahi nun lehen digitalizazioakin eta datuak biltzeakin eta adimen artifiziala hor dago, baina hori da adibide oso simple bat, inungo zailtasunik gabe egin ahal izango genukena, eta imaginatu gutako bakoitzak ingo bagenu, ez? Planetaz ari gara, gara pertsona bakazaz ari gara, ari alegia, ez? Bai. Eta gero eta... Bai, esan. Esan, Jon, bukatu. Ez, gero esan nahi nun, gero eta neurgailu gehiago daudela, eta gero eta tresna gehiago ematen digute argindarra saltzen diguten enpresek, jakiteko ze konsumitzen dugun, eta gaur egun ikuste dozein webgunetan sartu, hornitzaileen webgunetan sartu, eta ikusi dezakegu orduz ordu gure konsumoa zein den. Bai. Leheno komentatu ez du, ezta? Norabide bakarreko bidea dela gaur egun, energiak egiten duen prozesu hori, azkenen autokontsumoaz ere aritu zara. Ze puntura arte iruditzen zaizu gaur egun autokontsumoa errealitate izan daitekela? Gure egunerokoan zeia da, hori dela, ez? Hor etorkizunean, gertuko etorkizunean nahi dugun hori dela, alegia. Baina posible da, ikusten duzu hori independienteak izan gaitezke? Bagian, enpresa handi horietatik? Daude gauza desberdinak. Teknologian ikuspuntutik independienteak izan gaitezke. Hor, ez da horazorik, teknologia bat hau izango da hobeagoa, jongo da hobetzen, edo ez, baina izan gaitezke. Gertatzen dena da gero hor,
sartzen dela sistema elektriko horren kudeaketa, nork sortzen du, zenei saldu behar dio, zenei erosi behar dio, eta guztioi, ez? Eta gaur egun adibidez, autokontsumo hortan muga batakagu distantzian. Nik jarri dezaket adibidez lantegi batian, panel solarran instalazio bat, baino 500 metroko erradioan dauden eraikinak bakarrik elikatu ditzaket horrekin, ez gehiago. Ez, da hori da legediko muga bat. Teknikoki ez du mugaik, da legedi muga bat. Orduan, daude bi aspektu esan duten bezala. Teknikoki ez ditzakea arazoik egongo, baina gero sistema horren kudeaketan azkenean konturatu izugarrizko revoluzioa dakarrela, ez? Azkeneko 100 edo 50 urtetan funtzionatu duen modu hori aldatzea dakar. Eta aldaketa hori, lege ikuspuntutik eta arau ikuspuntutik, motela da. Realitatea nik uste izango dela, eta gero eta gehiago, ze behartuta gaude hortan. Errealitatea den, ze azkenen horrek ere, jasangarritasunari eta guri ere, gure bizi kalitateari ere hone egingo diolako. Clara Kanpo Amorretik daudeak topera hemen. Komentarioak eta galderak. Hemen esaten du, gailuak itxungita baina konektatuta daudenean. Ipentsatzen dut, hori da, aurrekoari erantzuten ari. Hori da, harrituko gineake, zenik nire azken aldian aldatu dut argindar hornitzaileen enpresa, eta ematen dizu aukera, gustatuko liake eskatzea hor bestaldean dauden bakoitzari, bere buruari esantzuna, ez, egin dezakegu lehenengo galdetu, badakin norbeak argindarran kontadorean nun dagoen. Eta jun ikustea, albaldin badu, eta arrazoik ez baldin badago. Nun dagoen, itxen dagoen, portalian dagoen, eta gero eta hornitzaile gehiagok ematen dute aukera sartzeko erabiltzaileekin zure kontadore horren datutara, orduko datutara. Eta konturatu gineken, lehen esan duten bezala, etxean ez gauden tarte askotan energia kontsumo bat dagoela. Eta asko izango da horregatik, ez? Kontsumo fantasma hori aipatu dutenagatik. Egia esan, enun entzun nik hori hola ditzea, baina bai. Bai, hemen erabili izan dugu beste batzuetan ere. Bai. Beste aldean dauden horiek da erdi adituak dira, ez azula pentsa, jasangarritasunari dagokionez, eta energiari dagokionez. Bestetik, Jon, lehen aipatu duzu, datuaz ari gara, bai, datuen garrantziaz ari gara, baina nork kontrolatuko ditu datu horiek? Hau da, alde batetik, nork kontrolatu behar ditu, big data hori, ez, askotan ja gaur egun hori ere denetarako erabiltzen dugun hitza baita, ingelesa ez erabiltzen duguna, nork kontrolatuko luke, eta gero bestetik pentsatzen dut horrek ere lanpostu asko ere eskainiko dituela, edo behintzat aditu asko beharko direla datu guzti horiek kudeatzeko garaian. Bai, hasteko lehen esan duten bezala, hemen ere esan ezagun teknologia aurreratu da legiai, eta legia badijo pixkanaka, baina egia da hor dakagula utxune bat, edo ez dakit, utxune bat, eta aparte konstientzia falta bat, datu horiek zenek erabiliko ditu. Ze konturatu behar dugu, gaur egun gure telefonuan edo zein zerbitzu izan GPS argazki eta edo zer gauza, aplikazioa jartzen dugunean, beti baimen eskatzen dugu. Imaginatu, hoi, etxe tresna, ibilgailu elektriko, instalazio bakoitzeko. Nik esaten dut, gu teknologoa eta teknologian ikuspuntutik lan egiten dugu, baina esaten dugu oso errex gauza horiek konektatu inberdiala. Baina beste aspektua ere zaindu behar da, ez? Daukagu pribatutasuna, datu horiek erabiltzen dira, zenek erabiltzen ditu. Egia da, autokonsumoan ikuspuntutik horrek asko erresten dula, ze datu horiek ez dute zertan inoa atera. Guk gure eraikinean sortuko genuke energia, eta erabakiko genuke zertarako erabili, eta guk izango genuke adimena ematen dugun sistema hori, enpresa batekin akordioan. Hortikan internet zabalea ateratzen den momentuan, ja hor kontuz. Ez, eta guk hemen dazkagun proiektu askotan enpresekin ere arazo horiekin topatzen dira, ez? Datu horiek zertarako, noiz hor bai dakagu legian utxune bat, eta nik uste landu beharko genukela. Bai. Eta gero, gero eta datu gehiago, gero eta jende gehiago behar da hortan lan egiteko, baina nik uste ere konstiente izan behar dugula, eta hemen askotan topatzen dugu, badakagu jende asko datu horien inguruan lan ingo duna, baina
datu horiek representatzen dutena interpretatzeko ere pertsonak eduki behar ditugu. Esan nahi dut, ez bakarrik bere denbora erabiliko dutenak hori den antolatzea. Baizik eta hori guzti hori den antolatuta daola, horiei esan nahi eman bertzai, ez zenbakiak dira eta biltzeagatik ez dugu lortuko ez errez. Baina horregatik esaten nuen, norbea ere garrantzitsua da, ze bildu etxe baten energian egiten den erabilera edozeinek bildu dezake. Eta hortarako formatuko ditugu pertsona pila bat. Baina gero esan dugu digutenak, hemen zergatik gehiago, edo etxean inorrez dagoenean zergatik gutxi konsumitzen da hau, edo, hau aldatu dezakegu edo hau indezakegu gu gea, norbea gea, ez? Eta hor, bai da hola nik uste formakuntzan utxune bat, pixkat, bi mundutatik kontrolatzen duen pertsona horiek, ez bakarrikan adituak dienak zenbakitan, ez? Esan dezagun. Guzti horreri esan nahi eman bertzaio. Hori da, hemen askotan aipatzen dugu hori. Hau da, teknologia hor dagoela, zientzia hor dagoela, baina guzti hori bekero interpretatu ere egin behar dela, eta bestelako ogibidetatik datozen adituak behar direla, soziologoak direla, psikologoak, hau da, behar ditugula baita humanitateetatik, baita guzti hori, ez dakit, beste arlo batera eramango dutenak, ez da? Ze ohiturez ari gara azkenean, eta niri zerbait gelditu zait hasieran gainea esan duzu, eta esan duzu, ez daukagu, hau da, arazoa ez dela berez, esan duzu, esango dute, gaur egungo ohiturak ezin dira energia berriztagarriarekin asetu. Hau da, hemen arazoa ez da energia egon ez dagoela, gehiegi kontsumitzen dugula alegia. Ez? Bai, azkenean da... Hori, murriztu dezakegu? Bai, azkenean nik esan nahi nuna zen esperantza badakagula energia berriztagarrietan, baina neurriak aurrezpenetik etorri berdiela eta murrizpenetik ze. Gaur egun energia kontsumoan ikuspuntutik dakagun erritmoa ezin dugu asetu datozen sistema horiekin. Ojala sortuko balitz sistema bat, inolako kutsadura gabe, inolako esfortzu handi gabe eta inolako aldaketa izugarri gabe, gaur egun dakagun erritmo hori mantentzea lortuko lukena, baina ez dut uste, epe laburrean behintzat. Beraz, aurrezpena izango da, beharrezkoa gertatzen dena da, aurrezpen horrek ere ekarri ditzakela sakrifizio batzuk eta gaur egun bizi dugun komodidade hau ere replanteatzea ekartzen du. Orduan hor zaila da, ez? Zaila da oreka. Bai, ze oparotasun batean bizi gara, naiz eta konstientez izan, guretzat normaltasuna oparotasuna da. Bueno, den ontzatak akaso ez? Egongo dira ezberdintasunak, baina egia da munduko parte horretan gaudela, ez da? Eta esaten digutenean gure ohiturak aldatu behar ditugula, hori ja ez da hain erresa izaten. Mundua hobetu nahi dugu, ez da, natura babestu nahi dugu, baina beti ere iruditzen zaigu, ez dakit, musutruk izan behar duela, eta hemen ez, hemen badago erlazio zuzen bat. Zer esango zeinek beste aldean dauden gazte guzti horiei, pentsatzen dut batzuk esango dutela, ze gai interesgarria, nola gustatuko litzaidaken honen inguruan gehiago ikastea, ze aukerak daude ikasketei dagokienez adibidez, Jon, nola gerturatu daitezke zuk egiten ari zaren horretara? Bueno, daude aukera ezberdinak. Nik hemen aipatu dut ingenieritza eta ingenieritzako esan dezagun adar gehienetan izan informatika, mekanika, kimika, energia, elektronika, guzti horietan azkenian energia transizionek inpaktu edukitzen nahi du, beraz, edozein adarretan lanian hasita edo ikasten hasita ere, seguraski topatuko dugu kasuistikan bat, ikasgain bat, proiektun bat horrekin erlazioa duna, bai materialak berziklatzeko, edo bai energia aurrezteko, edo zer gauzetarako. Gero egia da baita ere, azkenian planteatzen dien soluzio guzti horiek eta martxan jartzen dien sistema guzti horiek mantendu berdiala, eta martxan jarri berdia eta montatu berdia eta eraiki berdia, eta hortarako lanbidezik eta ere
ere Bai. hor dagoela, eta gero eta behar gehiago dago. Eta baita ere lehen komentatu zuna, ez? Azkenean, hainbesteko aldaketa ekarriko du honek, disiplina ezberdinetako pertsonez osatutako taldeak egongo diela. Eta nik nire lanian topatzen dut, askotan dakagu informatikan lanian nahi den norbait datu pila bat azkana, eta haizu, eta hau nola interpretatzen dut, eta hemen zer gertatzen nahi da. Edo alderantziz, nahi dut zerbait interpretatu, baina datuak falta zaizkit, eta ni joa beste batena galdetzea. Edo, zakit, kotxe elektrikoan baterian inguruan erabiltzen dugu, baina kimika ikasi duen norbait behar dugu laguntzeko ulertzen barruan dauden mekanismoak, edo jo behar dugu erakunde batea, eta bertan dago teknikari bat, lanean nahi dena bizilagun batzukin, saiatzen energia kontsumoak murrizten, eta nik uste hor aukera asko dagoela, ez? Guztietan topatuko dugu energia transizioarekin lotutako zerbait, eta baita ere, kontuan eukitzeko, hasten den bideo horrek gero ere adar asko izan ditzakela. Eta hasierako erabaki horrek ez du baldintzatzen, ez? Egia da, bide nagusi bat jarriko dula, baina gero bide horrek edutzik ditzaken adarrak dia pila bat. Bai, anitzak izan daitezkeela. Bai. Zer da zure ogibideaz gehien gustatzen zaizuna? Galdera zaila da. Nik beti pentsatzen dutena da, nik naz unibertsitateko irakaslea eta ikerlaria ere. Eta dakat aukera gauza asko ikusteko eta ikasteko ikasturte batean zehar. Hau da, ez beste batzukin konparatuz, ni adibidez, enao enpresa batean produktu zehatz bat saltzen duna. Nik lan egiten dut produktu asko saltzen dituzten enpresa desberdin askokin. Eta dakat aukera ikusteko batek zeiten duen, ikusteko besteak zeiten duen, baten ezagutza hoi esateko beste bateria izu, galdetu beste honeri ikusi, ez? Eta berdin, ikerketatik irakaskuntzara eta alderantziz. Ikusteko, 18-19 urteko norbait detakat nik ikasgelan, ez? Eta esateko, ikusten zu, hor paperian egiten nahi zan hoi, ni atzondu nintzen bilera batian enpresa batekin, eta berdina egiten nahi da. Eta berdina egiten nahi da norbait, daramana 30 urte enpresa hortan. Eta bea ikasten nahi da goain, zu goain ikasten nahi zana, ez? Nik uste, gustatzen zaitela, aberastasun hori esan ezagun, ez? Ikusi ahal izatea, hemendikan aldaketa ezberdinak ematen nahi dienak. Bai ikasletan, bai enpresetan, dauden beharrak eta pixkat aberastasun hori. Orainean, etorkizuna ere dastatu dezakezula, ez? Ein batean. Bai, hoi da, bai. Zego zederra. Eta bukatzeko, Jon, mai guztu aholkuleren bat, eguneroko oituretan, gauza txiki pare bat, aurrezteko edo gure kontsumoa murrizte aldera. Egin dezakegu gure etxeetan, gomendio pare bat eman mesedez. Nik lehenengo gomendio ingo nukena lehen esan dutena, ezagutu eta datuak, ez? Galdera simple batetik hasita, badakigu gure etxeko kontadorea nun daun, eta badakigu kontadore neurtzen duten datuak nun dauden, galdetu, badakit gaur egun egin daitekela, da erabiltzaile bat sortu eta sartu eta ikusi grafiko batzuk. Gaur egun gure banketxe onlineen sartzen gaun bezala, eta ikusi ditzakegun gastuak eta dirusarrak zein dien berdin, ez? Eta igual hortara ohituago gaude, ez? Adibide aprobetxatu da dirusarrerak ikustea, ez? Ze sartu da, zertan gastatu dut, sarrera bat erosi dut ez da zertarako, kobratu dute, ez dute, hortara ohitugan bezala, ia ohitzen energiakin, diruakin egiten dugun bezala, energiakin ere, gure presente eukitzea, ez? Zer konsumitu dut, noiz konsumitu dut, eta gero, bai animatuko lukena jendia, hortik ateratako ondorioekin, ekintza txiki horiek, hastea, ez? Itzaltzen hasi, etxetresnak erostea goazenian galdetu, zenbat konsumitzen du,
programatu daiteke, ezin daiteke programatu. Bai, gehien bat, askotan ez da ezagutza bakarrik da kuriosiadea ere, ez? Horregatik, joan galdetu, non dago kontadoria, neurtu dezaket, bideo hortatik has gaitezen gu ere, ze oinarri lantzen baldin badugu, gero etortzen zaigunean norbait esanez, zerbait potologoa egin behar dugula, edo energia berriztagarrien apustu egin behar dugula, edo bizilagunen bileran planteatzen denien energia berriztagarriak erabiltzea, edo ez dakiz egitea, nola gure etxean ere ezagutzen dugun eta kontzientzia bilantzen jungan, errazago izango da pausa handiagoak ematea, ez? Ez badugu ezer ezagutzen, zaila izango da, ez? Norbaitek esaten dugunean, ez? Eske ibilgailu elektriko bat erosi bertzu, bai, baina garestiago da eta prest gaude hortarako. Bueno, hoi lantzen junten den gauza da. Hori da. Bai, gauza txikietatik hasi behar dugula, gero aldaketa handiak nahi baditugu ere, ez? Gure etxeetatik, azkenean, norberatik eta etxetik. Jon, mila esker, plazerra izan da zu gurean izatea. Nik uste dut asko ikasi dugula eta izu gomendio horiek apuntatuta guzten ditugu, jarriko ditugu. Eskerrik asko zuei eta ia ze proiektu eta ze idea ateratzen ditu hemendik. Zoragarriak, seguru, adi egon. Bai. Batuko dizugu. Laster arte, Jon. Vale, eskerrik asko, agur. Agur. Bueno, eta bestean aldean zaudeten hoi, eskerrik asko, horregoteagatik, beste behin ere, gogoratu datorren ostiralean, 20ean, goizeko 11etan, Alain Ulazia izango dugula, eta itsasoak eman dezaken energiak, edo olatuen energiaren inguruan hitz egingo dugula. Mila esker, eta laster arte, aste ona izan.